Bai, esplikatu gure maiui rai zer dan benetan ite deuna. Bueno, nabarituko zenuen bezala eta nire apuntatzean horietako gara pixkat. Eta, bueno, organizatzen dugu jakingo zuen bezala, kanpamentuak interrail formatuan Europan zehar, estantziak Ameriketan, natiboan etxian, Texas, Missouri, eta bueno, laizte igual destino berria baita ere. Eta, eskolakin ikasbideak organizatzen dugu, hori, zuek ikasbideak ginen izateko. O sea, hemos hecho un evento para que consigáis dinero para el ICASBI, o sea... Vaya, bueno, ahora os va a comentar un poco Nora, un poco la historia de dónde viene todo esto, también por qué lo hacemos... Hori da, seguro Nora goeta saltiziola, así que, Nora, etorri honean. Bueno, altuko duzu askok igual aurrundikan sortu zanez. Eta hori agatzen gunean, bueno, erantzun aldoguna edo da, azerian sortzen udaleku batzuk guretzako ideala zianak. Seguk igual, partatu ondu zen udaleku batzutan edo, ikusi genuen, zehozea laladatu, hobetu dana dalakoa, eta genuen, venga, guretzako zehaz perfil. Orduan, hori azerian nintzen. Ja, karo, hasiera baten zuk imaginau. Ama, zazpi, mesortzi urte zitsugun, eta karo, zozein bia esan, ez? Hasieran uste genuen, zoze hipotetikoiko genula, baina esan zibuen olako baten. Ez, hau benetan inbiak duzue. Eta genuen, benetan, eta hori nola itxen da. Horran badazin ginen. Eta lehenko gurekin etorri zinatenok, esango duzue, bai, ni junintza zuekin. Eta bai hola izan, pizka graziosua, baina, bueno, ondo dut esan. Eta orduan hortikan jugian ikusten, inzan hortatikan, bidai horietatikan, ze alzan hobetu jasan derri borrez, eta ze ingrediente gehitzu. Eta poliki pasadea urte batzuk, eta ona iritsi gira. Gaur egun arte. Ekipo, ya la urte egiten dut. Ez infarre bai. Bueno, Aitan, a ver, explikau... Eta explikau oize. Bueno, la urte azkar pasadie, emate una baino azkarro, baina gure pixkanaka onditzen du ez. Eta baita ja Be My Wayer berri dazkeu, así que etorri. Bueno, vale, está. Hola. La vuelta. A ver, la vuelta a esto. A ver, Rolatz. ¿Torri? Venga. Ya está. Irubi bat. A ver. Para el carro. O sea, orain esplikatuko dizuegu Book My Way zer Egon zon Book My Wayen benetan zer egiten dugu, ¿no? Toma 3. ¿Pero qué un guión? Dame un guión. Joder, vale. 2, 1. A ver. Para el carro. Bai, bueno, pixkata saltuko izugu zer da My Wayen ite deuna. Zehatzo. Se me ha ido. Zuek ikasbidea hartuteko. Zuek ikasbide entzani. Line, aline, ponez.